Neure izena Arkaitz da, 46 urte dauzkat. Ostegunero hiru ordu ematen ditut hemen, Gurutze Gorrian, elikadura eta janaria hartu behar dituzten pertsonei pizkat oharra ematen, eta normalki behar bada nahi badute ba, elkarrizketa txo bat edo nola sentitzen didan edo azkenean ikusten duzu jende asko oso egoera batez ere bakardadeko eta gaixotasuneko egoeratan dauzela eta bueno, pizkatxo bat laguntzea ba, beti ikusten dute pozgarria dela eta bueno, betegarria ez esperientzia eta persona bezala.